Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura Zientifikoko Katedraren Zientziaren Historia. Bi horiek, Marian eta Gideon Mantel paleontologoak dira. 19. mendearen hasieran, senarremazteek etxe bat zeukaten Ingalaterra hegoaldean eta bertan ematen zuten uda dinosauruen arrastoen bila. Gideon mediku ere bazen eta goiz batean gaixo batekin zegoen bitartean Marianek harri arraro bat aurkitu zuen. Etxearen kanpoaldean botata zegoen, galtzada konpontzeko langileek erabiliko zituzten beste harrien artean. Baina hura etzen harri normal bat. Marianek argi eta garbi ikusi zuen dinosauro baten hortz fosila zen. Mantel senarremazteak beste paleontologo batzuekin harremanetan jarri ziren hortza zein dinosaurorena zen asmatu nahian, baina inork ez zuen arrasto txikienik ere, mota horretako hortz bat ikusten zuten lehen aldia zen. Marianek eta Gideon Mantelek espezie berri bat aurkitu zuten. Orain izena jartzeko unea zen, ardurandiko lana inondik ere. Egun batean, Gideonek lankide baten laborategia bisitatzen zuen bitartean, formolean sartutako iguana bat ikusi zuen. Bere dinosauruaren hortzak iguanaren hortzen oso antzekoak zirela iruditu zitzaion. Horra behar zuen izena, iguanodona. Grekera iguanaren hortza. Dinosauro berria, jendaurrean aurkeztu zuen berehala, baina paleontologo bakoitzak modu batera irudikatu zuen. Richard Owen paleontologo ospetsuak erabaki zuen, krokodiloaren eta hipopotamoaren arteko nahasketa baten antza zeukala iguanodonak. Garai hartan bere esanak eztabaida ezinak ziren, eta beraz, berak esandako moduan islatu zen iguanodona marrazkietan eta maketetan ere. 1868 arte, behinik behin. Urte hartan, Belgikako mehatzari talde batek ezur fosilien aztarnategi bat aurkitu zuen iguanodonon mordo bat ziren. Aurkikuntzari esker, paleontologoek iguanodonaren benetako irudiaren ideia zehatzago bat irudikatu ahal izan zuten. Horrelako zerbait. Jatorrizko iguanodonon ura ordea, Londreseko Crystal Palacen ikus daiteke oraindik, hain zuzen ere, Marian eta Gideon Mantelen gorpuak lurperatuta dauden hilerritik ez oso urruti.